Bueno, hementxe gaude, gaurkoan Iguzkitza herrian, Lizarraldean gaude. Hemen hitzordua egin dugu guantxe bertan Iker Bilarrekin, Kaja Ruraleko txirrindulariakin. Hemen zirkular bat omen dago bizikletarekin egiteko modukoa. Kaso honetan Iratxeraino ingo dugu guk zatia, así que guazen erakustea pixko bat ibilbidea eta berri Ikerrek zerraten digun, eta bere bizikletarekin bizikletan izan duen ibilbideari nondik norakoak esplikatzen digun, hasi que guazen eta etorri nerekin. Bueno, egunon, Iker. Egunon. Zer moduz? Ba, oso ondo. Orain eskolatik etorri naiz eta txirrindulari biltzera, beti bezala. Entrenatzera, ez? Oie. Hartuko duzu denbora, hemendik? Bai. Hartuko duzu denbora pixka bat nerekin Iratxeraino, ez, joateko, ez? Bai, hombre. A ber, esplikatze dizut, pixka, ari naiz Nafarroako bizikletarekin ibiltzeko erabiltzen diren bideak erakusten, egon du naiz, Bidaso aldean tren txikitoa, Eurobeloa ere pasatzen da, bide berdea, Vale. Plazaola ere bai, Leitzaldean, gero Iruñerrian ere bai, eta, bueno, hementxe gaude hemen, ez, Lizarraldean. Ze, hementxe guain hasi garen lekua, Iguzkitza. Iguzkitza, bai, hau da nire bizitokia ez, betidanik Iguzkitan bizi naiz, nire aita Iguzkitakoa da, nire ama Lizarrakoa, eta betidanik Iguzkitan. Eta hemen bizi zara, ez? Bai, hori da. Hemen egiten dut bizitza osoa. Herri txiki bat da, ez? Bai, herri txiki bat da, adibidez, nire kuadri handia esate baterako ez, Lizarran dut, baina hemen uda egiten dut, eta lagun, hori, betidako lagunak hemen ditut. Hortxe duzu, ez? Eta oraintxe bertan egingo dugun ibilbidea Iratxera joango gara, ez? Iratxera. Bai, hori da. Nire kasuan, ni hemen dago malda. Errepideko txirrindularia naiz gehienez, ez? Bai. Baina ere mendiko txirrindula asko gustoko dut. Hitz egingo dugu zure ibilbide profesionala edo ikusten dut hor ekipotua zaudela Kaja Ruralekin. Aurten Kaja Rural taldearekin hasi naiz. Aurten? Bai, aurten. Afizionatu mailan lehenengo urtekoa naiz eta pasaden urtean denboraldi polit bat egin nuen ez, aurten Kaja Rural taldean nago. Bira, eta, guazen pixko bat astera zure hasierak, nola izan ziren zure hasierak bizikletarekin, noiz hasi zinen? Bai, nire kasuan, etxean, futboleroak ziren ez, esate baterako, baina... Beti ez? Bai, oia. Baina, txikitatik, nire aitarekin ez, txirrindulan, ibilu dugu, hemendik etortzen ginen Iratxera edo. Eta, gutxinaka gehiago gustatzen zitzaidan, eta 2015ean, nire amarekin Lizarrako kiroldegira joan ginen, eta orain arte. 10 denboraldi egin ditut, txirrindula gainean, eta espero dugu gehiago egitea. Hasi zinen 2015ean, kiroldegian, eta hasi zinen gero talderen batekin edo zurekin? Bai, betidanik Klub Ziklista Estella ez, Lizarrako txirrindulari elkartarekin. Asko ikasi dut Lizarrako txirrindulari elkartean, ze hemengo jendea da eta azkenean asko sobe hitz egiten dugu. Bai, lagun artean. Bai, eta hori. Eta orain nire lehenengo urtea da Klub Ziklista Estellatik kanpo eta Kaja Ruralean. Ostras, hori da zuretzako, ez dakit hasieratikan zeneukan pentsatua, suposatzen dut hau dena afizio bat izan dela, ez? Bizikletan ibiltzeko, baina ez zenun pentsatzen edo zure entrenamenduak edo ziran, hobi. Ez dakit, profesionaletara iristea edo hola edo... Ez, betianik hobi, lagunekin, Lizarratik ateratzen edo. Eta, gutxinaka urteak pasatzen ziren eta esatu nuen, ostia. Ondo noaz, ez?
lasterketak irabazten eta gehienez txirrindulariak disfrutatzen Bai. ez, edo eta ja pasain urtean esan nuen, ostia. Uste dut aukera polit bat dudala ez, gustoko dana egiteko eta aurten ja serio hartu. Baina horrek suposatzen du esfortzu bastante, ez? Bai. Entrenamenduak, elikadura... Bai, hori da, entrenamendu pilo bat, baina, bueno, azkenean esan dudana, ez? Ezker? Bai. Vale. Eskerrak. Bai. Txirrindula da, gustoko dugun gauza da, eta hori behintzat niri ez da gehien kostatzen zaidana, ez? Ja. Adibidez, hori, elikadura zaintzea, lagunekin parrandan ez ateratzea, hori da, hori, eta gainera, familiak egiten duen, adibidez, dirua edo, hori da gehien kostatzen da. Ja. Bueno, eta gaur egun, lehendabiziko urtea da, pixkat hasi zinen biziketan ibiltzen, ze lasterketatan edo parte hartu zenuen nola esanguratsuena edo ze lasterketa irabazi zenuen? Bai, adibidez, kaeten nintzenean gaztetxoak torneo irabazi nuen, Euskal Herriko txirrindulari guztien torneo bat. Pasain urtean, adibidez, 4 lasterketa irabazi nitu, Nafarroko txapelduna izan nintzen. Bira. Eta, aurten adibidez, profesional mailan debutatu dut, Portugalen. Klasika Arrabia eta Volta Lentejo. Eta Volta Lentejon, adibidez, lehenengo etapan 5. egin nuen, eta beste batean 9. orduan, esate baterako denboraldi esera nahiko polita egin dut. Bai, ez? Nabaritzen da salto hori? Nabari da guain lasterketa gogorrauak, nabaritzen duzu ere entrenamenduan ere, suposatzen dut horrek ere, aurrera? Bai. Bale. Esan duzu ez dala, ez? Azkenean, entrenamendu ordu gehiago zartu behar ditugu, hori elikadura askoz gehiago zaindu eta tropelan pasatuko nahi zinean zinetik, bale? Bueno, hori, tropelan oso erritmo altua dugu, ez? Eta salto hori asko nabaritzen da, baina nire ustez gauzak ondo egiten baldin dituzu, saltoa ez da inaltua. Ja, entrenamendu egoki bat, aber kamarak hemen, berriro? Bajada tekniko, Bai. Eta nik ez daukat hemen kamarakin ongi ikusten, ara, berriro. Aber, jartzen duten ongi erori gabe. Aber... Ahí. Hau, hau. Bueno, gero igual momentu batean geldituko gara ongi jartzeko, malda hau igota gero. Ez, erraten duguna, ze igual adibidez entrenamendu egoki bat, ongi egokitua, oraingo lasterketetara, puestu gerran duzuna, ez? Azkenean saltoa ere, igual ez da hainbestekoa. Entrenamendu hon bat egiten baldin baduzu. Bai. Eta, hori, azkenean, afizionatu mailan dauden txirrindulari guztiak, helburu berbera dugu, ez? Profesional mailetara saltoa ematea edo, eta argi dago, intentsitatea oso handia dela. Bai, osea, zure helburua, etorkizun batean da, hombre, claro. Profesionaletara pasatzea. Bai. Eta suposatzu dut hor izango dituzula, lasterketa batzuk. Ez, gaur Euskal Herriko itzulea egiten ari dira orain. Hori suposatzu dute gustatuko litzaizukela egitea. Bai, jode. Ez, baina adibidez, hori, esan duan bezala, ez. Jende pila bat dago helburu berberaekin eta lasterketaz, erakutsi behar dezu, zure erregularitatea edo. Ja. Eta erakutsi, jendeari presa daudela, salto hori emateko. Bueno, eta arran duzu, elikadura aldetik eta hori, zuri zaila etzaizu egiten, ez? Osea, apetitikan izan zara kirolaria. Bai, ni azkenean ikasten nago, ez? Taldeak erraztasun asko ematen gaitu, baina hori, esfortzu hori egin behar dezu, lasterketetan,
ba hori, puntu hori izateko. Aha. Ze, bueno, ari gara hitz egiten, zu gaztea zara, zenbat urte dituzu zuko? 18 urte ditut. Me cago en sos, vale. Markatu, Joder, eske 18 urtekin. Orain nago karnetarekin, teorikoekin, bai. Bueno. Bai. Eta, aurtengo temporada, nola ikusten duzu, zer lasterketak dituzu aurre ikusiak, bai, egiteko? Bueno, adibidez, lehen esan duzu, Bidasako itzulia dago. Ez dudala parte hartuko, baino itzuli oso garrantzitsua da, ez? Bai. Baino gustatuko litzaidake, ez? Nafarroko itzulian parte hartzea. Azkenean gure taldea baita Nafarroko taldea da. Hori da. Ni Nafarrokoa naiz eta esate baterako Tour de Francia. Nafarroko itzulia, bai. Bueno, pues orduan hortxe buru belarri entrenatzen, bai egia da, oraintxe bertan mendiko bizikletarekin zauderan erekin hori ere erabiltzen duzu, ez, entrenatzeko? Adibidez, predenboraldia hasi baino lehen, hilabete bat edo bi ditugu, lasaiako ibiltzeko eta burua txirrindulatik kentzeko. Eta... Baina garrantzitsua da, ez? Teknika atletik edo? Bai, niretzako ezinbestekoa da, txirrindula burutik kentzea edo, ze bestela egun osoa egon txirrindulan pentsatzen edo, ezinezkoa da, bai, eta hori, esaten duela, demoraldia bukatzen dugunean, hori, mendiko txirrindularekin edo horrelako, mendira korrika egitera, gauza ezberdinak. Bai. Bueno, eta zure egunerokotasuna zein da, entrenamenduak, zein da zure entrenamendu, aste bateko entrenamendua edo? Bai, entrenamenduak baita, lasterketaren garrantzitsuena edo, asko, oso ezberdinak dira, ez? Vale. Adibidez, aste honetan, hori, esan duen bezala, Portugaletik nator eta pixkat nekatuta nago. Orduan da, como descanso aktibo bat bezala. Bai, orduan, adibidez, eskolatik etortzen naiz, askar jaten dut eta gaur adibidez zurekin nago, baina gero arratsaldean 3 ordu egingo ditut. Errepidekoakin? Bai, beti. Beti. Gustatuko litzaidake mendiarekin mendiko txirrindularekin joatea, baina esaten den bezala ez, con un culo un asiento. Orduan ezin da txirrindulareko mendiarekin, errepidekoarekin, hobe gauza bat ondo egitea eta ja. Osea, 3 ordu dituzu... Gaur arratsaldean ari zai. 100 kilometro. Eta, klaro, orduan zu aste honetan zaude pixka bat lasaiago etorri zara Portugaletik. Bai. Baina, adibidez, hurrengo lasterketa, zein daukazu aurre ikusiazuk? Zer lasterketa? Adibidez, asteburu hontan, deskantzo dugu, talde osoak, eta, hurrengo asteburuan, egun garrantzitsuak dira, hemen, Lizarran dugu lasterketa. Zein da? Cirilo Zuntzarren izenekoa. Bale, errepidekoa, ez? Bai, hoi da. Eta, niri behintzat ikaragarrizko ilusioa egiten dit, nire familia ikustera etorriko da, eta laguna, kuadrilla, eta hori nahita ez, hemendik, ez? Portea ematen zu. Claro. Así que, irabaztera joango zara, edo ze? Hombre, saiatuko gara, baina... Zer motatako txirrindularia zara? Zertara, sprinterra, mendia? Sprinter gehiago. Bai, Bai, ze azkenean nik txirrindulari haundia naiz ez, esate baterako. Gorputza dut eta sprintetan ondo moldatzen naiz. Bai, gorakaietan ere ondo, baina nire punto fuerte edo, sprintak. Eta suposatzen dut ere entrenamenduak ere bai... Bai, sprintak begira. Adibidez, orain gimnasia sartzen dugu, kore asko, gorputza ondo lantzeko, eta esplosibitatea. Ze ez da berdina orain sprint bat egitea, edo 4 ordu eta gero, sprint bat egitea, orduan hori asko landu behar dugu. Bai. Aquí. A ver. Iepale. Gora? Bai, gora. Vale. Eta hola, etorkizunari begira, lasterketan bat hola
faktiblea edo ikusten duzuna egiten alduzula. Irabazteko, ez? Adibidez. Bueno, irabazteko baino gehiago igual egiteko. Egiteko. Adibidez, Euskal Herriko itzulia, zuk uste duzu Egunen batean hemendikan urte batzutara parte hartzen alko zenukela? espero dut baietz. Bai, ez? Ikaragarrizko ilusioa egingo zidan, baina ilusio gehiago egingo zidan Gran Premio Miguel Indurain parte hartzea. Hemen baita. Egia da. Lizarran egindakoa, Lizarrako txirrindulari elkartea antolatutakoa, eta ni behintzat barruz ikusten dut antolakuntza. Eta kaja ruraleko batzuk ere parte hartu dute. Bai. Así que nik uste dut hemendikan bi urte barru edo egingo duzula, ezta? Bai. Venga, tira. Hori da intentzioa. Bueno, pues hortxe egongo gara, telebista antzinean. Aber Iker ikusten dugun. Zuek ja ezagutzen duzue, Iker. Ezagutzen duzue Mikel Retegi, Ken Farmakoa ere bai. Hori da. Así que hortxe. Bai. Mikel Retegi itzulean, ez dakit, uste dut ez. Parte hartu duen edo ez? Ez, Mikel Retegi ez dago itzulean. Dago Aimar Etxeberria. Aimar Etxeberria, hori da gure nere herrikoa da. Bai? Bai. Horrek parte hartu zuen Bidasoako itzulean, uste dut, lehengo urtean. Lehenengo etapa irabazi zuen lehendabiziko etapa. Bai. Egunero ikusten nuen nik entrenatzen. Eta bira, orain Ken Farman, Euskal Herri, nondikan? Hor dago sorpresika bat. Venga, guatzen sorpresara. Bai. Hementxe gaude, Iratxeko santutegian, ezta? Bai, hori da. Ba, bida. Venga, guatzen sorpresara. Bai. Ze prestatu izanen digun, Ikerrek orain. Irri egiten du, baino. Bai. Hemen eskerra. Hemen eskerra. A ber, zer dugu hemen? Ez dakit, baina usaitzen du pixko eta raro hemen. A ber, sartuko gara? Hau da sorpresa? Hau da. Zer da, habituallamiento? Bueno, habituallamiento premium. Hartu behar dut kamera eskutan? Zer da? Baitu, adibidez, zu hemendik hartuko duzu. Bale. Agua mineral. Ura, bale. Bai. Mendiko ura, ez? Bai, esate baterako bai, Vale, eta ni hemendik. Bale. Hori ez da ura edo, hori eskubikoa edo? Nirea bai, baina hau ez dakit. Bale. Ez dakit, zer den. A ber, guatzen irekiko dugu, hemendik. Bai. Ostra, ura da pixkat zikina, ez da? A ber, hau zer da, esplikatu ongi, a ber. Bueno, hau nire herri ondoan dagoen bodega batzuk dira, ez? Bodega Siratxe, edo monasterio Iratxe, eta hemen tipikoa den iturri bat da, ez? Non ura dugu, baina ere... Osa, hemen eskuinan ura, bai, eta hemen ardua, hemen ardua, hori da. Vale, pues... Eta hemen santuko bideteak etortzen direnak, hau da, el no va más. Vale, hartu kamarazuk. Bai. Eta probatuko nik ardo pixkot, ez zait gustatzen ardua, baina bueno. Directamente? Bai. Bueno, nahiko ona da, guain ura edango dut. Bai. Bueno, egia errateko, ni ez naiz ardozalea eta ona dago, Eta hau zer da, hemendikan Donejakue bidea pasatzen da, ez, uste dut? Hori da. Eta hau... Eta hau azaldu dana, hau da premium. Hau da premium, Bai. Osa, que normas de uso hor daude hemen ez edateko, hori, ez hartzeko haunitz, ez abusatzeko, eta, bueno, pixkat probatzeko, hasi que ongi. Vale, pues, orain jarraituko dugu, ez, pixkat gehiago? Bai, hoi da. Venga, pues jarriko dugu hemen kamera berriro. Hemen berriro. A ber, agontzen duen erori gabe. Ardo hartu eta gero rampa polita, Ostras, ona. Bai, guain aldapa, ez? Hoi da. Ostras. Egiarran, goxoa zeon, Ni ez naiz ardozalea eta goxoa, Erreixe dateko. Asi que badakizue, etortzen bali matzarete Lizarraldera, Donejakue bidean hemen, Iratxeko bodegatan, eta katzue ura minerala naturala eta premium. Eta premium. Indarrak hartzeko. Hoi da. Bueno, Iker, placer bat da, pixkat zurekin hemen partegatzea ibilbide hau. Bai. Ez dakit, sortea zure, hortik da? Bai. Sortea zure ibilbide profesional honetan, badakit borrokatuko duzula profesionaletara ja zuzenean dedikatzera horretara. Bai, ojala. Eta
Bueno, eta gun segituko dugu hemen bidea pixkat gehiago egiten. Orain iritsiko gara, Iratzeko kanpinara, nola deitzen da? Bai, hori da, el camping de Iratxe. Hori da, hortxe daukazue bertze kanpin bat. Ba, Bai. udaran familiakin eta etortzeko. Eta, bueno, pues, bizikletarekin, oinez ibiltzera etortzeko. Eta hemengo lurralde ba, polita, interesgarria ezagutzeko. Hori da. Eta segituko dugu hementxe. Eta gero afizioa bizikleta ikuste, osea, ziklismoa ere ikusten duzuzuk, ez? Bai, orain, izugarrizko lasterketa gaude, ez? Bai. Pasaden astean izan genuen Tour de Flandes, Bai. Pogatzare hasi zeula, Orain Van der Poel, Paris-Roubaix, no? Orain eta igandean. orain Paris-Roubaix, bai. Hori da. Ikusiko dugu zer den. Nire ustez, Van der Poel, irabaziko du. Baina Pogatzar, ojo, Nik uste dut Pogatzarrek ez du arriesgatuko, Ja, ez dakit. ez dakit. Baina eske Pogatzar, mucho Pogatzar, Bai. Baina Van der Poel igual nekatua dago ere, bai, Baina berarentzat hau da demoraldiko zatirik garrantzitsuena, Pogatzar gero du Tour eta gian buelta, ez dakit. Pogatzarrek aurten ze egingo du, giroa Ez, giroa ez du egingo. Ez. Egingo du Tour eta eta buelta, eta gero agian la vuelta. Gero agian la vuelta, bai. Nozbait ere egingo duzuzuk, la vuelta. espero dut. Gogorra, Baina, ez? Gutxinaka. Hori da 3 asteko... Hiru astekoak gogorrak itulia, dira, bai. Hori, Portugalen aste bat egin genuen eta gogorra, ja. Bai, ez? Bai, 3 aste, hostia. Bai. Bai, hor ematen du Euskal Herriko itzulia ere bai, edo Kataluniako vuelta. Ere, Bai. aste bateko... Txikiak direla edo, Hori da. baina, gogorrak, bai. Bai, atzoko etapa, Izugarrizko etapa, 3000 eta piko metro Bai, desnivel. Aramburu. Bai. Bueno. Azkeneko aldapa hau, gogorra, Bai. Jo, Hemen eskuina eta ja, camping. Vale. Ai, ama. Bai. Así que nozbait ere ikusiko dugu Iker Espainiako itzulian. Horretarako entrenatu beharko duzu pila bat. Joder, flipas. Baina plazerra izango da konpartitzea pelotoia profesionalekin, ez? Joder. Bai, azkenean profesionalekin egotea, ilusioz betetzen Nondik da? hemendik. Vale. Alapa bukatzen da hemen, ja. Bai, Ilusioz betetzen dit, txikitatik. Eskuin orain? Bai. vale. Txikitatik egindako lana, Claro. ateratzen da edo, eta ikaragarria da. Beraiekin, alboan egotea edo. Bai. Bueno, guainikan 18 urte dituzu, Bai. ikusten zaizu Denbora dago haindik. ilusioa daukazula eta azkenean ere prestaudela sakrifikatzeko entrenamenduak eta Bai. ze azkenean zure helburu bat da eta ziur nago borrokatuko duzula hori Bai. lortzeko. Hori da. Eta bueno, Dugu. orain kajarroran zauden, baina zeinek daki non Bai. bukatuko duzun, Bai. Igual Movistarren ere bai. Bai, bueno. Movistar ere hor dago, Nafarroako talde bat da. Bai, hori da. World Tour mailakoa. Hori da. Bai. Bueno, pues Bai. hortxe egongo gara gu, ikusten telebistan, Ikerrek aber nola egiten duen, eta gu ja Iratzera jetu garenez, Ikerrek ja segitu behar du bere Entzera. entrenamendua egiten, Bai. erran digun bezala, 3 orduko entrenamendu bat dauka, guk hemen utziko dugu etapa, ikusi duzuen bezala, Lizarraldean eta aukera dago bizikletarekin ibiltzeko, hemen ikusi dugu txirrindularitza afizionatun asko daudela, eta ikusten dugu, ez, jendea profesionaletara ere pasatzen da, Lizarrak ere bai ditu hor lasterketak ere Bai. txirrindularekin zer ikusi daukatenak, Hemen, así que, hemen kontuz. vale, gurutzatuko dugu, Ino. eta despedituko gara Ikerretaz, Hoi da. eta listo, pues. Iepa. Bueno, Iker, Bueno, eskerrik asko, zuri. placer bat zu izagutzea, Bai, berdin. eta, bueno, pues, aber nozbaite ikusten zaitu da Nor Barna telebistan, zuek ere bai aber ikusten duzuen, eta oroituko zareten honetaz, Ikerretaz, Bai. aber non bukatzen duen, nik uste dut behintzat Movistarren bukatuko du. Bueno, Iker, eskerrik asko, Ondo, zuri.
Eta zuei ere bai, eskerrik asko hor egoteagatik. Oia. Eta espero dut hor hemen gustoko izatea gaurko etapa ere bai, sorpresa eta guzti. Así que, bueno, pues urrengo etapan ikusiko dugu elkar. Ni ja despedituko naiz, Iker ere joango da entrenatzera. Así que, Bueno, venga, agur. gero arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.